Bueno, puntukako tartean sartzen gera, hemen bakoitzak, bertsole bakoitzak, 2 puntu erantzun beharko ditu. Irundik hasiko gera, itxingu datetik, Aitor. Irunalden badago jende euskalduna. Galdetze gore galdu, alde zuzentzuna. Ez da bada izango ugari laguna, gainera egunero hitz egiten duna. Ez aldaude urruti Irunta Andoain, gerturatzeko egon, gera urtetan zain. Aukera jarri dute, goxo eta apain, eta askoz gertugo ez algaude orain.